herri mendizela da Euskal Herria. Igandetan mendira buelta bat ematen joaten direnen artean, izarrak ere izan ditugu kirol honetan. Mundu guztitik zehar lasterketetan aritu direnen artean dago Oihana Azkorbedeitia. Munduko kopa irabaztetik hurbil egon den korrikalarietako bat da bera. Abarainora etorri gara, ea zer kontatzen digun. Sartu introa eta has gaitezen izerri patxetan. Bertatik eta bertarako. Bueno, Oihana, lehen eta behin, ongi etorri izerri patxetan era. Eskerrik asko. Zelan zagoz, lehenengo eta behin, azteko? Humorez ondo. Humorez ondo, zu beti zagoz humorez ondo. Eta osasunez da printzipioz ondo, ez teketik jungo pelarik. Harto, askotan, zain dugu, kiolarizek, adine aurrea inala, segun ze kioletan eta euren lehiaketa maila, lehiaketa ritmoa bajatzen doa, zuri, zu fizikoki topera zabiz, ezta? Bai, baina igertzen da, Ez da bardein oin hori, ni berta irudekoaz. Eta berrogeiari egertzen duzu, ez dela barnio rekuperetan. Ritmoa alegintzen ga mantentzen, baina gizera karrera peia apurat egokitzen duzula gurera da hori. Ritmo txikitxo hauek, lasterketa luzio hauek, ordu mantentzen du ritmo, baina aldi dago, Onda laurte batzuk eroin. Lasterketa asko, handik eta amendik. Urria amaieran, azaro hasieran Eurafrika irabazi zenun. Zelako lasterketa izen zana? Bori gehiago da esperientzia bat. Zein ginen zan, hasi oso merian. Malagan hasi, ginen Peñoie igo gehiago, Gibraltarren, hilinen, dara paso ginen beste kaldea. Orduan putxo bada, lasterketi baino da esperientzia bat, zazen baten ginen laro eta piku pertsonako komunitate bat, mugidu ginela depo guztien bat abestien ondora. Orduan, izan gehiago karreri baino, ze karrera berak izan karrera laburtxuek egunero, esperientzia bera. Han egotie, malagero Marrokoz pasetie, Marrokozeko jentia putxo bete zetzian, gobizi modu, Orduan, gizan bat esperientzia. Etapa, egun gitzitan etapa desberdinetako lasterketa bada, zu segura duzu, holan etapa segiduen dizen lasterketa bat, edo egun bateko lasterketak? Ez que segula ez duten lehenengo zeinot lako gauza bat. Honek eukiena zan, zin etapa lagurrek, hogeta laukok kilometroko karrerak, eta euken gero egize da asko mogi ginen autobusez. Orduen, nik gogoek probetako eta eguel ondo jongo eta etapaka bekarra luzio hori. Dienak ez da, 210 kilometroko etapak, han geratu, da handi beste etapa bat, apurtxo bat autobusien da bide egitzi hau, eta guzteko eta nik iztopo gau. Momentu zela nik indoz makarrik egun bateko ba. Europa, Afrika, ibilizana mundutik zierre zure bilbide guzti zen, baina etxe ondoko lasterketak eta jarraitzen duzuz egiten, ongazte buruan leheman egon zara. Zer deki lasterketa horrek? Ni beti izan dut, mendik kanpo baduzulak lasterketa eleganti, ederrak eta guzune, baina hemen dagoen ambienti, hemen dagoen ni hemen sentitzen naz, etxin sentitzen naz, kanpoen asko bilinaz, mundu kopataik ere egonaz zenetan, eta egitea, karrerak Dolomidetan egonaz Tromson egonaz Norvegia, karreri impresionanti, baina ez teko zer ikusiz, hemengo ambientiaz, hemengo karrera ostekoaz, nik uste eta karrera ostean jentia asko mentetik gauza, barra batzu bota, trabajo, bolagoik ez teko zu kanpoan. Hori dekola bengo lasterketak, Euskal Herri mailan ekila lasterketak, eta ni gura doaz, nenguek, zentzu horretan. Hemen mendira urtetako kultura handiz egon da betianik, baina bada holan herrialderen bat berezizidana, asko guztan inatzuna lasterketa egitzen joatie, sarma berezien badekona zuretzako? Bueno, niri asko italiara asko jo nizenga, egize da, eta guzti bat da, adibidez Tronsora, Norvegiara jo ginen nien, han beste mundua da, gu jo ginen augustu jo ginen, egize da, sasorretan temperaturak ez dela temperatura zerak, neuskiz ez da sartzen sasorretan. Bai, xarma zentzu horretan bai eukien, karre horrek Italian bai, Italian bengo mona afizina handiz dago, eta izelik lakon bat, baina, ez da inoke kanbizoko, beste inoik. Oin goi mailako kiol horretan, oso modan dago edo tendentzizek dire esfortzuek asko neurtzie, erritmoak eta entrenamenduak horra adaptatzie, zu Oihana, han eta hemen lasterketa guztietara punte duzuela nintzen duzu hori. Ni guztetan betizen ibilkie esango dut, hainek eta ibilike, oinez ibilike, baina ni guztetan hartutxagurrek eta mendire joetie. Dorre balitzu uste gero karretarako. Orduan gaur egun da bitzen moruen, pulsometruan, dana daun neurtute. Ez que kilometro bakotxa, pulso bakotxa nun zer janbiozun nun, nutrizionista bat ez dabiz danak, masajistia, psikologoaz. Nik horreia, maila hori ja estresa bitzen nau. Nik eskatasun betzen dut, eskatasun ebiduala mendizen, da ni hori guztia da. Orduan ni beti egonaz, doin gaur egun gehiago, jarra juten duaz loko karrerak, lako jente bat jarraitzen dut,
ez duzten jongoen behiak boten, da nien parte hor sartzen, ez. Zuteko zu egutegi bat urte hasieran eta ez duzu entrenamentuek edo blokiek preparetan? Nik ez dut okiten kalendarizo egutegi bat, deitu justi igual, etorko zaon, etorko zabesti, hori behitzen dut. Ni azte gure, biharren arabera aldot, eta askotan baizku motot, ez dakitelako ez itzen moten. Ganera hemen Euskal Herri mailan karreretan, karra txikitxuk eta ezatutu nien, venga, jongo naz, eta ni mendanaz. Horren, ez teketa egutegi finko bat. Dekuaz, hiru lasterketa bai engu doazenak, eta hor nara moldatzen daz. Eta entrenamentu epea die, lagun badeket aspaldi, ni selezioan hasi nintzen nien hanieketan, bituz guzunak entrenamentuek, kepalarrea, eta ari jatuz da, kepa, pinizte duz entrenamentu batzuk. Honek aurrera dekuaz, da bituztez, baina, karo, nik ez teket, nik lojue oso basiko da, orduen, ez teket, ez pulsometroarek, ez teket ritmo gordo esatuzte, bueno, isuz, gaur isu ordu bete ritmo lasaia pintzuzte. Zeuk erabaki, eta ni bakikien esertean ni ritmo lasaia, hola, norren, eta askotan pintzuztez, eta gero estaz betetan. Zer jaikinaz da, gauz teke koritxeko, ez dut eiken, eta ez da zepazta. Gorputza entzun nire da, bai, ez da? Bai, nik kasun bai. Zuk esan duzun, adin batetik aurregia, gehiz da gorputze kasueki eta zesazinoetara joetie, erlojoa marketan da hona baina. Aipatu dugu hori, Italiako lasterketak eta berezi izena, baina zuri amengo guztien entzuzenak. Holan, Euskal Herri mailan edo lasterketa ona deko dut, baina bat lotzen dena gure herrialdera izaten da Segama Izkorri, ez da? Zergaiti da horren berezi lasterketa hori? Hombre, Segama Izkorri gizia azkenengo urtetan japurat zirkotxue bihurtu dela. Horretik nik ikez adibizenen parte hartu, leitzako lasterketan neukelako bai, mea doztala okin ja. Hauten nengot parte hartuko, baina erabanin bideo pasau, Segamak hartu izena bere egunien, eta hartu izena ez da Euskal Herri zen, mundu mailan. Eta kola lasterketa bat, kanpoko begire inge dauna gehiago gaur egun. Montaute, dirue noke pikin dauen, mari begire dau. Orduen, son hartua bere egunien, da bumba da, eta horre mundu guztizo gure dau. Karrerotan parte hartu, Euskal Herri zen badauz karrerak elegantia hauek. Eta bai paisaiaz, da bai ambientiaz da. Eta jenteek ez dozunak ikustez bakarri Segama. Danak apuntetan dienez, dan olelo gainez, nire bai. Segama haitik, joa, zuze txik xengo da. Eta egize da, jente pilloa da goten da, baina nahiko zirkotxo. Iker da, jente larre, ja, santispiritutik gora, motaen prozesino bat, ja, zan ez da, nena mi ikosten niri, eta minen bitzo, inguru menaiz, jente larrei. Euskal Herri mailan dauz, politioa dauz. Zeintzu die, gehizen guztain jatuzunak Euskal Herri mailan? Ebidenz bat, aurtenen ja lehengoz, maineritik atxetara, karo, ezken benen ja. Hemen di gabiz, da nire bendizetan gabiz da, increíble da. Inja maratoia eta herri maratoia, eta maratoietik ja 3.800 positibo sartutziez, eta nik inabezan 42 kilometro, 6 ordu telaren. Idea bat emotego, ez? Dadea, elegantiek. Ezke parajiek die elegantie, mendizi egoten dienak, emerik bilenga, menostetik gatoz, gero maineri azkenengo da utxillatzetik bajatzen da. Orduen, ari zorik karrerioi, nik konparauko nuke Segamaz da karrera moruen askoz politiago da. Askoz. Kirol munduen eta jarraitu dugunok, Oiana beti entzun dugu, han eta hemen, kirolaria partekin zaila da dakigu. Baina gudeko gu apurtxu eta Oiana pertsona muden ezagutzeko. Zuzara pertsona bat, etengabe kausa sozialak, politikan, murgildute egon zarena. Hori oso garrantzitsu da zuretzako, ez da? Bai, nik aber izango txien txikitetek ikusi duan gauzatzen dalako. Gura oso beti, bai euskerie, bai Euskal Herri zer dan. Horren alde beti burkanen jaien gurasueko kinjoaz, da nik hori txikitetiz bizitzen dut, eta hola nazinaz, eta pentsat importanti dela. Gaur egun batez be, ez, nire zantetzu ebez, kezu referente baza, nizte referente bat nazen inorentzat, baina hori banaz, bintzet, referente banaz, erakustie gentiei, ero mutin nire Euskal Herri zer da, gaur egun, euskerien historizie, ingurumena, bestak guen geinez, honen mobidak, hone gauza guztizioak apurtxo bat biztaratzi eta jente izate gauzak lan duzu. Euskaria aipatu duzu, Euskaraldiaren irudietako bat aukeratu izan zara. Zan izan da prozesu hori eta zelako garrantzi deko olako Euskari bultatzen daben olako proiektuek aurrera egitie? Bai, deituztien esan dutena. Deituztien da bazela, bai, zan jangotez ez loko gauza bat. Hori, amaikakoa eta aurten lehenengo zengo da, lehen izitezan sasonetan, duen pasado maietzera. Eta, bori, egin jabe apurtxo bat, amaikako horretati, ikusgarritasun hori emon eta ia zabaldo mezua. Eta Euskaraldia, azken baten da gauza bat, gaur egu zoritxarrez beharrezko da gauza bat. Esan mugatu biko nire ustez, aste horretara,
esati ez, Euskal Aldian ino euskaraz, larri prest, eta bizi, oso ondo da, baina horien biko litzekena apurtxo bat urte zertu. Eta egize da, gaur egun lako ekimenak, bai dela importantiak, oso importantiak, zoritzarrez, zan du ez, ezken baten euskeri kolako gauzak bideoz badauz da, bideuzlako. Eta, ni ez ustenien, lan ez, bai, partartuko, claro. Aldarrikatzen dozun beste puntutako bat, da Euskal Selekzioaren ofizialtasuna, ez da? Zuk gainera Espainiar selekzioari ez uko indotzazu, zeraitzik egin dozu auturi? Nik utzet importantea da, ni banabel, nire buruki bada beti zaten, Euskal Urena zela, Euskal Herriz ez dela Espainia, eta gero Espainia parte hartziek, ez deko inongo zentzunik, ero kontrasan bada. Orduen, Euskal Selekzio itxetez badau, eta aukeri badau, nik Espainia ez deket. Gaina azkenik, erutie bandera espainola bat paparrien, ni beti zan dut, ez dago ez zer, konpenso kostenik hori, ez? Baina, jente asko esatutzen, baina Espainiako selekzio batzu ez, dekosuz beka batzu, dekosuz privilegio batzu, dekosuz. Ez duzte konpensetan, erun bihar bat Espainiako txapa hori, eta hartu bihar bat telebizioen da, bandera espainola bat atzien da, ez? Orduan, nik oso argi dekoazen gauza die. Beste jente batek ez dago lan pentsago, eta nik ez dute inori sekule esango zer mi dagoen, nik gauzatzuk argi dekoaz, eta bere gunean, uko ikiazke baten, nik egizea, nik enaz profesionala, enaz unatate bizi, enaz biziko sekule, gaur egun batzu bizi die. Orden, jente horrek uko hiliken ero ez, nik uto jente horrek emiko hilikena da ukoen, zalbeitio, profesionala naz munduko nena eta uko hiliotzet, ez? Orden, ni bere guri nintzen nien, nik reperkusin hori ondirik ezaben okein, zesken baten nik nazu unatate bizi, baina gaur egun, nik maia baban euke, eta esateko behio munduko nena naz, eta gainera enu Espainiako selekzioaz. Posiko ingo neuke, zer reperkusin hori zendikena da, zer dirue. Betikoan dirue, ero, ez da, ati zabaltutuz beste marka batzu babesteko. Nik uste dut gure nortasun eta gure baloriek horren danan ganeti dauzela, eta nik horren arabera jokatzen dute. Koimaiako kiolariak generalien edo orokorrien despolitizatute dauzela ikusten duzu? Ez dakit, ze puntura. Nik uste dut, nik uste dut behartute dauzela goi mailako kirolaria behartu dekako txartien, ez dakit. Selekzioi bai etxeratera, ez da egure, bai. Behartute kako txartien bete esan dut, ez? Ez dakit, futbolari batek, zer rekarri bitzo ez emotia ez jotean Espainia, reperkusio edeko represalia batzuk atzetik, ez dakit. Horre, garo, politizeti ez dakit, ze puntu haino, baina, garo, zu espazos gozara eta zato, sabiz, eiken zuk ez tozun gure hori, baina ez tozun gure, baina guruzu, zait, osartzera burruka baten, politika baina uste dela, zuk ibilbida guruzu itxe zure kirolien, guruzu izaten munduko honena eta ez dakizera, ordu ezatu zu, aro honetatik paso biot, beste lan nazelduko, heldu beto lekurez. Ordu ez zait, ni neuk nazekule pasagara bertate, eta ez pasoko. Oiana kirolaria ezagutu dugu, Oiana kauza zuzeletan nolako da badakigu, beste parte bat zeurie da, ama zara, ez da? Zelan ustartzen da, mundutik zier ibiltzie eta, alabak ukitzie? Mutiko bidekoaz. Mutiko, izeneak. Guztu egin nien gauzak asmaten lortzozu, beti, guztoko lekuan ez dagoela dago aldatzik, Tetris egiten da, bizimodu ontolatzuz apurtxo bat, dana egiteko. Ni mendireko buelta bare, ni nire karra bare, triste, biziko nintzeke, horren nintzike zoriontu izango, horren alegintzen zat, probat, bai umeek unizterain txikitsuek, bezaten bilaudek, ubestideko eta antolatzen, eta bai, deko bere estres puntu hori, bat ez bai txikitsu ezien nien, baina hori hispaneukengo, hispanaben hori, zagoetenin behar margaute biziko nintzeke eta txarto. Komente dozu, eza dela profesionala, eza dela honetatik bizi, zelan kostietan dire, zelan eraten dire gastu ekonomiko guztiak, azkenean zuke mundu guztitik zaitzelako korrika, ez da? Bai. Nik egitea suertiek ginen bere egunien, 2018 Merrel markiek sostelako guraren auren embajadore izan, ez auren zer. Eta horrek eitutzen da nire kasuen, batez be, zapatiak, zenben gure girolien zapatilla dien karuenak. Eta erropie, eta gero eukeri bidaia batzuk eiteko. Orduen, hori baliatu nabenik zertzeko. Aurretik nik Merrel aurretik Euskal Selekzioa zibiri izenaz, Euskal Selekzioa adibidez, bai, parte bat Selekzioa federazioa pageta ben, beste parte handia guk asko gaztau du, karo, lau jute ginen, lau, eta, karo, gure, aparte hartu behirre gauzak, aparte roiuek, horrek gutiru gaztau du horretan, baina guztau izin jakuleko.
eta hori finantziazioak euktepo gaino. Da gizia, gero berreleko auken emosten da gaur egun Euskal Musin taldiaz nau, eta horrek emotozkune bai, merrel daue bai hartute, ordean zapatilla, erropak eta bai bideiatzeko aukeri. Hori asko da. Bai, asko da, bai. Elkarrizketa bukatzeko, Jana, hausnarketa bat eskatuko txut. Komentea zu zelan segama indan apurtzu bete zirku, zuretzako, zelan, ze iritzi deko zu, batez be pandemia hostien lasterketa batzu eukin daben bumen inguruan? Lasterketak eta orokorren kirolak, emoten dago jentie kontuatu ala kirola existitzen dela pandemiziaz. Ez da, nik ikusenan batez be biziketa munduen da bai asko zertu zala, eta mendiko karrak aurretik peia aukien buna ondizia. Oindeki egiz jau. Ezkain emoten da ez pasa jote mendiko karra bat egin ez dela ezer. Lehen ni basuen da betxin nintzen nien, jente egitxi bitien jainik, eta jente pilo bat ikusten zu gainiketan. Orduen, zaitik gero, bastakit, jente kontratu dela igual eskamaten bune da, modape badi, baina erreza da, mendire jutia zapateaz, eta mendire jutia niketan egin erreza da. Orduen, ez da, iritzizio bazatutut, lartxo dauela, ja, jente lartxo da bilela, baina, ez dugu eskubidi eta zuni biteko. Oso ondo, Jana, mi esker elkarrizketa ederra hau eskaintziarren, sorterik onena hemetik aurrera eta jarraituko zaitxuko, oinartu moduen. Eskerrik asko zuei.